Nafarroako bardoen taldekako txapelketa ia amaitzea errezela hasi zen konfinamendua eta hortaz, bai bertsolarien eta baita bertso eskolen dinamika bentsate presentziala, ba, bukatutzat eman zuten, baina bi aste igarota erabaki zuten hainbat bertso eskolek online bidez saioak ere egingo zituztela eta entrenamenduarekin segituko zutela. Talde horietako bat da Burtzirietakoa eta ondorengo bideo hontan azaldu digute nola antolatu diren hilabete terdi hontan. Burtzirietako bertso eskolako kideak zarete, zehazki helduen taldekoak, eta ez dakit gehiago biltzen zareten, baina hemen behintzate bazaudete Estitxu Arozena, Josu Sanjurjo, Eneko Fernandez, Josu Txoperena, Julen Zelaieta eta Ekine Zapiain. Nundik dator Burtzirietako bertso eskola, zein izaten da dinamika ohikoa, bueno, konfinamendua etorri aurretik? Bueno, ba, hau da Burtzirietako bertso eskolaren helduen taldea, bueno, beran ere batzuk elkartzen dire, eta badaude bertso helduen talde batzuk, bino, bueno, ez dakit, hau da, hola, batean aritzeko taldeaz gain, pues, pixko bat motorra arrego nukerena, ez? Ere, bertso eskolako erabaki honiz talde honetan hartzen dire ere, bai. Orduan, gure ohiko dinamika da, astero elkartzarena, normalean Arranoko ganbaran elkartu izan gara, bueno, goiko gelan edo ganbaran, eta konfinamentu etorri denetikan, bueno, pues, bi aste kostazitza egon guri elkarteko langile bezalare reakzionatzen zerregin zerrez egin, joia martxo bukaeran hartu genuen asteroko dinamika eta hemen gabiltza. Egia da zera aldatu dela, ez? Formato aldatu da, eta presentziala, nio nik uste barne egitura eta eduki aldetikan nahiko lehengo dinamika dela, ez? Gaiak jarri, kantatu, komentatu, eta horrela. Bai, ez dituzuk esan duzu bi aste kostazun arrankatzen, nik uste, bueno, normala izan dela ere egokitza egoera berri ontara, baina momentu baten nola esan zenuten, bueno, jazta, segituko dugu, saiatuko geha, ba, ditugun tresnekin lanean segitza eta oain nola izaten dira online saioak? Nik uste dut izan zela, ez ikusi honen posible zela, jasi zen Facebooken jendia konpartitzen egiten zula, eta ikusi dut, bueno, pues badago bertze, ez, pixkoat, etzen izan erabaki bat guretik sortua, ez, eta ikusi eta, bueno, pues, posible da, saiatuko gara gu ere, ni personalki, ja, ez nun inoiz ez jango, ez mitzi, ez mitzi, ez deusen erabila, eta pues, alde hortatik egin pixko bat ikasi, bino, bueno, nik uste dut, emantzigula bide, eta, bueno, bertzik raun. Eta bertxotan aritzen zeraten ontzat, aldaketa handia da taldean egon ala norbera bere etxetik aritzea, naiz eta gero elkartzen zareten onlinen, baino ezakit, mai baten bueltan egon ala bakoitza bere etxean, diferentzia badago? Bueno, egia bada, badago diferentzia. Kontua da kontaktori ez dago da, zuzenean, egia da honta da ere oitzen zaela. Eta sidan iguala raro soa mar soetatzen hartzen hori, ba gero eginaren eginaz ohitzen zaela eta egiten duzu da niri pertsonalki nahiko ongi iruditzen zaite egiteko modu hau eta pentsatu aurretik pentsatu zitekeen igual arazo gehiago edo utzikeri gehiago izateratzen da baina egiarran nahiko ongi hartzen du eta nahiko hurbiltzen da beraso eskolan egiten dugun horreri ez diot diferentzia hundirik hartzen. Egia da, itxian zaudela, eserita zaudela, eta, bueno, badaude gauza batzuk ezberdina dela, baina behin ohituta, nik, teknologi berri hauekin ongi aditzen da, denboran aditzen da, nik uste dut ariketak eta egiten txugunak hasi antzekoa dela, eta ez diot ezberdintasuna hundirik arrautzen. Bai, hoxe, galdetu behar nizuen gainaz, ez dituzukea aipatu diazu, bapatekoa edo ezakite entrenatzeko edo jariotasunez aritzeko taldea dela, uste zue modu ontara egiteak bapatekotasun hori edo txispa hori galtzen dula edo ez bereziki? Nik lehen aipatu duten bi asteko zera hortan horre egon ginenikan, bai bihali nula, etxeko lana bezala gaia bihali eta WhatsApp audio bakartu eta horrek adibidez galtzen zuen bapatekotasun hori. Zueke talde bezala parte hartu izan duzu txapelketaren batean? Hortan ari ginen momentu honetan. Justuan Burtzirietako bertso eskolatik ba ginen hiru talde. Nafarrako bardotan edo Nafarrako taldekako ekimenean edo txapelketan nahi duzun bezala deitu. Eta justuan ba bukaerako fasean ginen ja, final erditan eta justuan erdian muztu da, ez? Egia da ere gure bertso eskolako jarduna ez dela unitz aldatzen taldekako deiaketa honekin.
da igual ariketa batzuk bai, baina nahiko dinamika antzekoa mantentzen du da urte osoan zehar, ba, gaiak jarri, kantatu eta bat. Eta ez dut uste sobera ere eragin digunik zentzu. Bai, hori esan behar nizuen, bueno, bertxolaritza txapelketa zaragoko zerbait bada, baina justu harrapatu zaituzte, bueno, txapelketa bitartean ezakite asmorik bazen, ezakite ilusio edo pizgarri bat baute zen txapelketa, eta orain zertan geratu den? Baina barrotan eginean egiran, bueno, barduk eta txapelketa bakarkakoa, bueno, ez da iguala. Baina, bueno, fase lasaien ginen, fase lasaien, bueno, urte lasaien, eta alde horretatik agan, bueno, ez dugu eragin bakarkako hori behiran, nire pireztik eragin alako traumarik, ez? Pena zen, ba, guain taldekakoa hor bukatzea hartzela, ba, justo hor zilean suspenditu zen, laran bateko bi finalari falta ziren, laran batean, eta hor zilean suspenditu ziren, eta hor txegeritu gara hor ramindu egitzean, ez? Bai, bueno, bai beratarrak, eta baita lesakarak ere, ez? Ba, ja, bueno, pena horrekin, ez pena horrekin, iru saio falta ziren bardoa bukatzeko, eta ez dakigu, zemesatu gara. Bai, galdetu behar nizuen, Bizkaian esate baterako txapelketako lehen fase hori atzeratzea erabaki dute, ez dakite bardoetako kasuan erabakiko duen bertsozale elkarteak atzeratzea ala berriro hastea ala dinamika berriei heltzea, ez dakit badakizuen zuek hori. Elkarteetako, o sea, elkarteko egitasmo batzuk erori dire udaberri zirenak eta, baina bardoak badago asmoa udazkenean bukatzekoa. Eta hori alde batetikan. Eta bertzitik almen baude bi gazte nahiko isilik, eskolartekoa orain heldu zitzaienak, eta hori ere atzeratu zaie, orduan nahi atzeratzen dute. Eta nola bizi duzu zuek eskolartekoa prestatzen ari zinetenak? Espero genuen guk justu Nafarroko eskolartekoa apirila bukaeran ditia, eta gero ja finala ekainan, eta hori bai gelitu da pixko eta irin, ez dakigu urrengo ikasturti ninen den, ez den ningo, ez dakigu deus, orduan horrekin bai pixko zalantza. Nik partatu arnun iparraldin, eta baita txibar ginen apirilean ikan finala ordenak finalerrik eta finala maiatzen, eta guain ez dakik guen izi ginen den, eta bada posibilitatea ja nahi zortzi urte minio gehiokin eskolartekun parte hartzia, edo ez parte hartzia eskolartekoan. Claro, claro. Bai, bai. Eta bitartean, esan dugu bertso eskolanea astean bine elkartzen zerate, baino, saioen grazia hori edo mantentze aldera egiten duzue, irekitzen duzue saio hau edo egin duzue online bidezko saiorik herritarrentzat edo beste leku batzutan ari dira eta bortziritan inal duzue. Talde hontan ez dugu plazaratu, ez dugu sareratu saiorik amio. Bai, hemengo kide batzuk bai parte hartu dutela irratitan eta ez dut formula desberdinekin, ez dut Josu Kadidez zuzenean egintzula bat, Josu Sanjurjok? Bai, bueno, nik bi egintzut, bat Bilboko irrati batin, eta bertzia Iruñeko Euskal Herria irratian, eta izan zen bi metodo erabat ezberdin, lehenengoa uste dut enekok ere egintzula, enekok nik nio lehen gainera, eta, bueno, WhatsApp bide zen, batek audio bat bihali, bertziak erantzun, hau da, etzen zuzenean ere, oza, ematen zizun denbora aski pentsatzeko, eta bueno, ongi joan zen. Eta bigarrena ja bai zuzenean izan zela, eta neri bereziki egin zitzen nahiko zaila, ze ez nun ongi aditzen gaia, eta aparte zuzenean izateagatik ezin zen nun utzi isilunerik, eta bueno, nahiko azkar joan zen dena, eta pixko niretzako nahasia, polita, ino pixko nahasia. Ja, bai, diferente, eta pentsatzat, bai. Plazara bueltatzeko gogoarekin, oain, bakizue, fasekako historio honekin, eta antzokiak eta plazak euneko geita mar, plazak irekia baldin badia asko jota lareun, baina eserita, bertsozale elkarteak diru laguntza partida bat behintzat jarri du zuzeneko berri horietarako, nola bizi duzu zuek bueno, orain datorrenari eta batez ere bertsolaritzari datorkiona, ezagik kezkaz edo arduraz bizi duzu? Ba, kezka badago,
ikusi barko da, nio kezka orokorra da, ez bakarrik berso munduan, baizik eta gizarte osoan, ez noa eragingo duen hemendik aintzinera. Gure kasuan, gure ez gala saia unitz izaten dugun jendia, orduan, bueno, ba, elkarteak sortuko dituen ekimen hoietan edo, ikusiko da, noa gauzatzen dien, eta, eta parte hartu behar balima, parte hartuko da, eta bar, baina, bueno, ez diogu, nik behintza ez diotu dako kezka berezi. Gure kezka nagusiena Nafarroan izango da, Nafarroko txapelketan noa gauzatzen den. Nafarroko txapelketa, barroak ikusikoa iraian gauzatzen, baina Nafarroko txapelketa datorren urteko urtarrilan hasi, urtarrila otsailan hasi beharko litzateke, eta gure prestakuntza ere horreta da bideratzen da. Orduan ikusi beharko da nola gauzatzen den, garai hortako nola dago, azkenin dena ez bakarrik besotan dena zalantza eta nola gauzatuko dien gauzak, baina gure kasuan berdin, ez? Ba, segituko dugu gure beso eskolan, eta ikusiko da, txapelketa hori edo, eta etortzen dien saioak edo nola gauzatzen dien. Ez egin godu, gai bat jarri, hola gai orokor bat da bertso bana dola, ozein ez ez ez? Bale. Bale. Eh? Bai, bai. Bueno, hau nun pentsatu alen bizikoa, eta bateko dut pentsatu dutena, eh? Eros pasaiz egokia ditzen, bateko dutzen. Berriako kazetariak zarete. Gaur klaseak online egiten dituen bertso eskola bateko kideekin egon berri zara. Harritua gelditu zara. Orduan bakoitza bertso bat edo nahi duzuen bezala. Berriako kazetariak zarete. Gaur klaseak online egiteko dituen online egiten dituen bertso eskola bateko kideekin egon berri zara. Harritua gelditu zara. Naiz birusaren azken aldia. Guganari den iristen, bertso eskolara urreratu naiz. Ja zer da biltzan iristen, naizta nahiko lan baduten batzuk, ideo deia hori pizten, zeinen ederra distantziak ez du, bertso gosea murrizten, bertso gosea murrizten. Gazetaria naizta bilatu, nahian nahiko ezagupen, hor ibili naiz galderak egin ta erantzunak entzuten. Astean behin ta bi ordu inguru, kantari dira jarduten, zalantza daukat errandakotik, dena egiten ote duten. Elkarrizketan denak jatorrak, guztiak borondatezko, eskatu diet gero Albazen saioren bat egiteko. Gaia jarrita hor jardun dira, zeixiltasun zer espeto, neri gogoa ere piztu zait, bertso eskolan hasteko, bertso eskolan hasteko. Online bidezko bertso eskola, ez da horren nahasmena, kontatu dute banan banaka, aio kezka ta problema, izugarria iruditu zait,
talde honen indar dena, ta egoera berrietara egokitzeko almena, egokitzeko almena. Momentu batez ikusiritut bertxolarien taktikak, utziz aldera oinutegia ta errimategi listak. E kuriosoa egin oizaigun ikustea denen bistak, baina hobena iruitu zaizkit estitxuren errepikak, estitxuren errepikak. Bueno, eskarrik asko. Porno errepikatzerakun. Eskarrik asko, gain bai, bain utziko zaituztet benetan, benetan lanian laizter arte. Vale, vale. Aio.